The Act of Killing. Zinema eta indarkeria globala, atzera begirakoan 32 filme ikus daitezke eta horien hartan dago Mugaminak izeneko dokumentala, ikusteteken berriena hain zuzen ere. Amets Arzaius du gidari, baina Xuan Intxausti da errealizadorea eta proiektuen baitan dugun kidea. Eta noski, gurekin dugu hemen Zurolako Butaka saioan. Kaixo Xuan, eta ongi etorri. Kaixo, Nacho, zemuz. Ba, hemen txe, pixka bat gehiago jakine dugula The Act of Killing saionetaz, eta bereziki Mugaminak dokumentalaz. Aipatu behar da, proiektu baten baitako dokumentala dela, konta eguzu pixka bat Europa Transit zer den eta nondi datorren eta gero sakonduko dugu Mugaminak ekin. Bueno, ba, 2006ak erabaki zuen, 2006 iributzrutza ez gelditza bakarrik Donostian, baizik eta Europan ere datzea, eta horban, ideia horrein baitan dagoen proiektua da gurea, eta guk egin behar duguna da mar hiri bisitatu, eta bertan dokumental bat egin. Orduan bisitatzen ditugu 10 hiri buru, eta 10 horietan egiten dugu ideia bat garatu, eta kasu honetan, esan ziguten Txiprara joan behar ginala, Pafosera, Pafos izango delako etorkizunean, beste hiriburutza bat izango delako Europako hiriburutza kultural bat. Eta orduan, erabaki genuen, Amets Arzaius izatea dokumentaleko protagonista, han ere bertsolaritza egiten zalako, ez da? Eta orduan, hortik hasi izan, da pixkanaka, joan ginen garatzen dokumental osoa, eta azkenan, nik uste ere Euskal Herrian euki ditugula grabaketa batzuk, Ametsek ere kontatu nahi zitulako gauza batzuk. Testu inguruan kokatzeko. Bai, testu inguruan kokatzeko. Eta orduan, ia esan oso pozik gaude, zazpigarren dokumentala da, lan pilo bat egiten nahi gara urtean, baina ia esan ondo ateratzen ari da, eta pozik gaude. Bait duzu Ziprera eginiko bidaia duela oinarri Mugaminak dokumentalak, gehiegi esan gabe bidaia hori nolakoa da? Amets Arzaiusek ze kontatu nahi digu dokumental honen bitartez? Bueno, interesgarriena da Zipren muga badagola, eta bakizue turkiarrek egin baditu zuten iparraldea, eta orduan hor ezagutu genituen muga bizi duten pertsonek, ez nola bizi duten muga hori, ez da? Eta orduan nik uste filmea Mugamina da euskeraz, erderaz da Fronteras Compartidas, oban ideia da muga batean nola bizi duten, ze bizipen dauzkan pertsona batek muga batean bizi danean, ez? Eta orduan hori Ametsek ere bizi du, bera Hendaian bizi delako, ez? Orduan, nik uste berak egiten duen bidai horretan, bueno, deskubritzen duen Zipreren egoera zein den, eta gero bertsu saio bat ere egiten duen, ez? Eta orduan, ideia da ere bai beti Europa Transiten adierazgarri eta hariko bat da, nola uztartzen ditugun kultura eta giza eskubideen urraketak, ez? Orduan, kasu honetan, berak kantatzen die ere urraketa horiei, ez? Orduan, alde hortatik ere oso pozik gaude, ez? Nahiko emozionantea ere eta zaigu pixkat kombinazio hori, ez? Hain zuzen ere, konplizitatean abri da Amets eta bertako kantarien artean, eta horrek ere indar berezia ematen dio dokumentalari, ez da? Bai, azkenan, hartu eman bada, ez? Denbora, aste bat ere egontzian gero Zipretarrak hemen, eta azkenan harreman bat egiten da, ez? Guk ere Ametsekin ere harreman polit bat eukide genuen ere grabaketan, da nik uste torrek ere egin zuela berak ere, bera ere irekitzea eta gauza gehiagotaz ere aritzea, ez da? Epatu duzu, 1974ko Turkiaren okupaziotik irla banandu badela Zipre bera. Bai. Europan gelditzen zaigun muga ez bakarrenetarikoa, baina muga esanguratsu bat, horma esanguratsu bat. Eta ez dakit bertan izan zineten eta bertan ikusten duten bertatik bertara egoera. Zer esan zenezake Ziprez? Nola bizi dute? Ez du izan behar atsegina? Ez, batez ere adierazgarri iruditu zitzaiguna da muga hori orain dela ia 40 urte sortu zen. Konturatu ginen da, ez daudela oso ondo jorratua, edo jendeak ez duela gehiagitze egiten gauza horietaz, ez daudela elkarte gehiagi horrekin lanean ari dianak, ez? Eta piskatori izan zen gehien bat harritu gintuena, ez? Azkenean ezagutu genuen zeip gula dibidez, berak lan egiten du gerra horretan egon ziren desagertuak bilatzen, eta berak bakarrik lan egiten du zea batean egunkari batean, ez? Orduan, ikustet hori ere adierazgarria dela, ez? Ikustea nola gauzak, pixkanak, oza, nola hori indikan berde dagoen, ez? Gatazka hori, ez? Eta nik ustet hori izan zela gehien bat agitu gintuena, ez? Ego, adibidez, ekitaldia egin genunean saioa, bertso saioa, haien gaietaz aritu ginen, eta egia da, gai horiek hori indikan konturatu ginen, hori indik bizi-bizi daudela, ez? Jendea, izugarrizko emozioak egin torrezitze egun eskertzea egin genuen saioa, eta bar, eta ez genuen espero hori indikan gatazka biek hain emozionalak izatea, ez, jendearen zat.
Ezan duzu aukera Zipreko jende horri erakusteko dokumentala? Erakutsi diogu bati, eta asko gustatu zaio. Zer, hain dikan ere, berak erderaz dakilako, zer hain dikan ingleseko subtituluekin ari geha. Baina bai, gaina espero dugu han estrenatzea, ze Europako, urrengo urteko Europako kapitalo jugurtza bat izango da, kulturala, Pafoseko iria, eta harreman oso polita eguki dugu, gaina asko lagundu ziguten ere dokumentala egiten, eta bai, bai, erakutsiko diogu, seguro. Agian zipertarrak etorriko dira Euskal Herria dokumental bat egitera. Aia ba, aia tortzen dian. Lagunduko zen egin, oski? Bai, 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 arazi gabe. Zalantzari gabe. Bona, ipatu dugu Europa Transit izeneko proiektuan barne biltzen dela dokumental hau, zazpigarrena dela, amarretik. Labur badera azalduta gainontzekoak, non daude kokatuta? Bueno, ba, Zeutan, lehenengoa, bigarrena Belfasten, hirugarrena Dresden, laugarrena Polonian, bosgarrena Errusian, zigarrena Jugoslavia, bueno, Bosnian, kasunetan. Zazpigarrena Pafos, gero oraingoaz ongea Bulgarian, eta oraingoaz Kosobora, eta gero Greziara kanpamendu batean ingo dugu dokumental bat umeak eta eziketaren kanpamendutan dauden errefuxiatuen umen eta eziketen inguruan. Orduan azkenean proiektu guztia egia da Europaren zea bat izango litzateke, Europaren azterketa moduko bat, ez giza eskubideen ikuspegitik, eta hor, alde horretatik oso gustora gaude, zen ikustet, ematen nahi gehala, oso historia txikiekin ari gara ematen pixka bat ikuspegi handiago bat, ez, Europarena, ez, eta alde hortatik ba oso pozik, gaudu oso zaila da proiektua, ez, urtean, hilabetean bat egitea, eta gainera ulertua gezu gertatzen den herrialdean, eta gero hizkuntzaren arazoa daude, eta gero kultura ere uztartu ba ez, eta hilabetean bat egin bat dezu, baina egia da ere oso aukera polita dela, eta 2016ek, ba, ideian ona izan zutela, ez, alde horretatik ere, gu euskaldun ontzat ere oso interesgarria da kanpora joatea eta beste gatazketatik ere ikastea, ez? Eta ikasten ari gea. Baina profesionalki, pentsa dut erronka politari dela izaten zuretzat eta lantaldearentzat, eta bestela ere oso aberasgarria. Ba, hai, gaude pixka bat emozionarekin ja pixka bat nekaduta. Azkenean beti bukatzen dugu negarrez, beti bukatzen dugu ikututa, eta orain adiez Kosoboari genenean aztertzen esaten nahi ama, ez dakit nahi dugu nahi hain historia beltzak eta zailak, ez da? Ze azkenean, joe, dena da hain gogorra, ez, horrelako herri aldetan. Baina tokatzen da. Bai, baina hori egin behar dugu, orduan. Pentsatu nahi dut, behin 2006 bukatzean atxoen luze bat hartuko duzula, edo? Bueno, edo jarraituko dugu, ez da, opor batzuk hartuko ditugu, baina espero dugu jarraitzea, bai. Jakina da, normalean, etortzen zaretenean gauzak aurkeztera, kasunetan, zuk mugaminak hemen Donostiako Zinemaldian, ez da egita aukera edo gogoa edo denbora izaten duzuen beste filme batzuk ikusteko, izan dokumentalak, izan film normalak, ari zara ikusten pixkanaka? Ba, hai, batez ere Act of Killing-eko retrospektiba, ziren egia da dokumentalista garen hor daudela azkenengo urtetan, ba, gehien ikutu gaituzten pelikulak, ez? Eta ere giza eskubideak eta horrelako kontuak ere atxegin badituzu, ba, egia da retrospektiba horretan aurkitu ezakezula dena, ez? Eta bai, guretzako lanean gaudere balkarrezketak eta olako kontuak egiten, baina beti sartzen gara zein momentutan hazin izkinatan, ez? Atzo, oeran egon hiru filme ikusin ditu, lauterrik, seiterrik, zortzitegitan. Nahi, maratu egiten. Maratu egin genuen. Bai, eta gira da, jo, ere plazer bat dela, ba, familiakin, da lagunekin, ba, pelikula bat ikustak joatea, eta gira aurrekoan ere neskakin hitz egiten esan nion, jo, bai, gian, urtero etorri barko genuke honea, ez? Azte bete, Euskal Herria eta Donostira, ez? Egia esan, kistoneko plana da, ez, zinemaldia. Bueno, bautzuko zaituko lasai, Donostiako Zinemaldian aldezu neurrian promozioa behin bukatu eta gainontzeko... Hama bitan astea baten bat. Bai, promozioa korrika batean. Eta besterik gabe, ba, animoak eman, bukatzeko falta zaizuena Europa Transit proiektuan. Mugamina goratu behar dugu, Donostiako Zinemaldian ikusai eta bestela ere aurrera bira adiegon, topatu eta ikusi ahal izateko. Eta esan bezala eskarrik asko xuban gurekin izateagatik. Eskarrik asko zuri irasio gombidatzeatik. Eta animo. Bale, ba.